Egi da, igual nik indarra jarriko neuke, igual prozesu soberanista edo honek dokon komponente sozialean. Hau da, bi lelogaz lotuko naz. Lelo bi erabili ziren, bata Eskoziako prozesuan, bestea Kataluniako prozesuan. Eskozian esaten zeurean, euskeraz botakot, Britainia handia aberatzentzako da Eskozia langileriarentzako izen daiteke. Hor daukan komponente sozialakin, eta hor ikusi genuen gero emaitzak nola emon ziren, Glasgowen nola botuek, baiezko boskak gora egin zuten, nabarmen, eta gero Katalunia erabili izana guk guztia nahi dugu eta guztia aldatzeko independentzia nahi dugu. Hau da, zertarako nahi dugu independentzia, zergaitik nahi dugu burujabetza herri honetarako. Zer lortu nahi dugu burujabetzarekin eta ondorioz herri burujabe bat izatearen ondorioz herri independiente bat izatearekin. Hor kokatuko nuke, ez dakit gero hartu emana izango dugun, baina hor kokatuko gure nuke nik behintzat nire interbentzioaren muina. Hori eta Katalunian nola prozesu guzti hau, lehen Peiok eta Rebekak esan duen moduen eta zuok esan duzuen moduen, betik hasi zala. Kalean, gizartean, hortik abiatu zala, eta ez instituzioetatik edo herrietako, edo konkretuki herri horretako oligarkiak bultzatuta. Naiz eta gero, egia da gero, maila ezberdinetan hor posizionatu zurela eta erantzun gizunez, bai enpresa munduan, bai beste maila batzutan ere, posizionamentu argi bat izan zuten. Baina abiatu hasi prozesua betik. Hortan oinarritzen badugu prozesua, hau da, betik hasi zala, eta gainera komponente sozial potente batekin, eta burujabetza aipatzen zuten bakoitzean eta independentzia aipatzen zuten bakoitzean beti gauza argi batekin, hau da, honetarako eta bestetarako, gizarte eraldatzeko eta gizarte justuago bat eta solidarioago bat izateko erabiltzen bada, nik uste dut hor dagoela gakoa. Hor dago gakoa, azken finean, independentisten burujabetza aldarrikatzen dutenen eta independentziaren prozesu independentista baten edo boska ematerakoan baiezko botua jasotzerako esparrua irekin nahi baduzu, independentista kopura handitu eta zabaldu nahi baduzu, horrela dalako modue burujabetza hobeto ulertzeko. Eta lehen liburu zuria aipatu da. Horrela, azaltzen duzulako zertarako gure dozun burujabetza eta zertarako gure dozun independentzia. Askotan ateratzen da, beste hitzaldi batzutan gauzenean eta hor badagola, lehengorien eskerrako Ana Simokera aipatu zauan, eta berton jaio ez direnak nola ulertzen dute prozesu hau, nola hurbildu daitezke guk proposatzen duguna, horrela, azalduz. Independentzia, pentsioak eta horrela ordaintzeko. Burujabetza, beste herrialde batzuekin, beste klabe batzuetan ulertzeko, beste harreman batzuk izateko, munduko beste herrialde batzuekin eta eredu sozioekonomiko konkretu bat daukaten beste herrialde batzuekin, beste harreman bat izateko. Eta zertarako hori, bukatzeko, ez dela hemen luzatu ingo gara, eta horre kupeko David Fernandezek elkarrizketa batean, berrian esan zauen, titular hori izan, ez? Nik ez du nahi kaiola batetik beste batera salto egin. Nik ez du nahi Espainiar estatu kapitalista batetik Katalunia kapitalista batetara salto egin, bestela kaiola baten barruan nago naiz. Igual, bandera aldatuko dut. Baina eredu sozioekonomikoa gizartearen arazoak gehien batean mantendu egingo dira. Desjabetzak egongo dira. Paroa edo langabezia egongo da, azken finean logika kapitalista batzutan oinarrituko dalako sortuko dugun estatu berria. Orduan, nik uste dut, eta honekin lehen esan dodana lotute, hortan oinarritu beharko genukeela diskurtso hau, burujabetzaren aldarrikapen hau, Eskozian gehien bat egin zuten bezala, ez guztiek, baina bai egin batean, Katalunian beste batzuek ere, eta orokorren ere egin zuten bezala, eta azken finean, burujabetza era zabalean ulertuteko eta horrela ondo ulertuteko eraikuntza nazionala, eraikuntza sozialarekin bat egin daudazela eta eskutik doazela edo bestera hankamotz doazela, bata bestea eta beste, bat edo bestea. Eta hemen itxikot.